Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about. 8. urtez Bilboko BBK Live jaialdira aurreratu gara, giroa bertatik bertara ezagutzeko. Inglaterratik eta Australiatik etorri dira ikusle gehienak, eta euskaldunok nola bizi dugu BBK Live jaialdia ezagutu dezagun. England. De Valencia. English. Bilbotic. From Ireland. Germany. Rumanes también. Madrid. Zaragoza. Vergara. From Austria. Yeah, I'm from Austria as well. Hola, venimos de las Palmas de Gran Canaria. Holland. Venimos de Castellón. New Zealand. Turquía, Istanbul. London. Hemen gaude BBK Liveen inoiz pasedan talderik gaztienagaz, herri oihuak egaz. Lehenengo aldiz gainera BBK Liveen, zegu gara hemen nobelak edo. Eta bueno, etorri gara pizkat badaudelako talde batzuk gustoko ditugunak eta bueno, pizkat hori ikusteko giroa. Zueri 3 egunetan lan eitzeito keiatzu, Bai. Zer da zehazkien bierdo zuena? Dirue kontrole barrako, dirue kontrole da. Espaltzieti, Kamisoak eta ez itxiko trapirik, ezin betitako jentiri da horako izak. Entzute, orduen BBK Liveko kontrola zeuk dekozu? Hombre, bitxuk jartzen dugu, kontroladorak. Bermiotik betorriakuz binezka. Ze asmo dekozu BBK Liveren? Disfrutetie urtero moduen, 3 urte segidun etor gara bizo ganera, izeko eta lobie eta disfrutetie musikie eta egualdize eta ambienti eta dana. Justo Bilbon izatea, da pilo bat talde batera egotean ikustot musika talde batentzako basikoa dela, ez? Da, guk beti komentatu dugu dara, como ir, zaizu, a la feria de la herramienta, ez? Musiko batentzako azken baten, zoaz feria batera, ze berri dauan ikusteko, zelan egiten diren gauzak eta ikasteko pizkatxu bat, ez? Eskaparatea da, guretzako da hori eskaparate itxela, zuek komunikabideek ikusteko eta jendea emetik edo dagoenare ikusteko gu eta zer esan nahi dugun haiek jakiteko ere. Justo sortak egin duen, pasan urtean zapatua izan zen, ez? Egon ginala, barikuan igual, barikuan izan zen, eta justo oso gustora egon ginean, Radio Jeden zenatoki barrinean, ni komentatzen ebana, ni jartzen nintzen tokian justo egon zan jarrita Tom Yorken izena hor ipinita hemen jarri behar da, eta ni gainean, ez? Da esatu zu, bueno, mira. Zenbat urte deko zu, ez? Esanen bida, zenbat urte deko zu? Nik 18 orain eta... Ni 17 oraindik. Orduen badeko zu, etorkizune hori. Bai, orain. Bueno, espero dugu, a ver. Da, zer espero duzu bizerko kontzertuena? Bero itxela, hori ziur. Gainera jotzen dugu Vodafone You karpan eta dirudi hori berotegi oso handi bat, baina espero dugu gure partez ez gabiz nire ustez urduri, koko itzerekin. Eta espero dugu jendia edo ez, berdin zaigu. Ikustera ondo pasatzera eta zer gertatzen den. Gu gainean emango dugu kontzertu guztietan ematen duguna eta jendeak ikustezala zer nahi dugun esan edo egin. Eta euskaraz abesten duzu, Bai, dana. Ez? Dana. Jende askok ez dugu lertuko. Baina musika nazioartekoa da. Eta bosta sola, guk euskaraz egingo dugu eta gustoko dugulako eta holen esango da beti, bai. Egunetan zehar etorriko zaren? Nik bai. Nik hartu dut bonoa, Green Day ikusi nahi dudalako, bai. We're gonna see Kings of Leon tomorrow. Nire partez Bifi Clyro ikustera etorri naiz batez ere. Kartela ez da ditu, no? Bakarriak zuloak datorrela. Leheno eta behin, goaz eskasti ikustea, zarauztarrak diala eta hori, gure lan. Etxekoak beti animamen bidea. Animatu eta apoiatu eta, gero horrela parte, ez dakit, Izena hondik, Bifi Clyro, Billy Talent. Old J.
tonight, but Kings of Leon tomorrow. Billy Talent. Pasak sari orde. Bai. Abesti baten letra dela. Horregaitik egon sarie, hilaran itxaroten lehenengoak sartu. Bai, lehenengoak jarriko gara josten atokian, eta animatzeko ondo. Gaur Al-J, etor gara. Editos, Tudor Cinema Club. Danak. Billy Talent eta Green Day. Editors, the best one. Yeah. Pizkat ikasteko ere gu. Ezagutzera beste talde batzuk, agian ez ditugunak ezagutzen, eta gero goazetxera eta pillo... Zerko injertut etorriko zara. Bai, hori ziur. Bai. There's a few. We want to see Biffy Clyro, Green Day, Depeche Mode. Who else we want to see, boys? Editors, Billy Talent. Yeah. Nazioarteko taldiek bardintzu, zuek Zuloak, Fermin Muguruza eta Euskal Herriko taldiek. Claro, bueno, del kanpotik etorrezan, bueno, Green Day edo. Nahi nebazan bihar gauza bi ikusi eta batera dauz. Eta horren niretzako puta bat izan da, ez? Dau, Stan Steel eta bestalde batetik Too Many DJs eta biak gura nebazan ikusi eta da momentu gardenean, darduan erabaki beharko dut, suposatzen dut, Too Many DJs ikustera joango nazela, Stan Steel emoten dagoelako aukera gehiago ukiko dudala, baina justo nahi dut ez bi ikusi da momentu berdinean izatea pizkatzua putada, baina bueno, egingo dugu. Ikusi nahi dugu Algi, gustatzen zaigulako eta Depeche Mode delako nagusiena gaur, baina besteak, aber. Da, itxuri edeko zue, musika jaialdizetara joateko edo gehiago zarie kontzertu txikizek ikustekoak? Ni normalen kontzertu txikiak. Aukera limaka beti festivaleta eta ambienteare hobia da eta galko gure alde jakin eta hobe. Gente mordoa dau eta ez dakit. Eta eske dau super ambiente ona. Lehenengunean jende asko zegoen eta pixkat lio eta guzti. Nervioak eta estres pixkat baita ere, baina ondo. Eta guraldi honekin bero negaz einal izango dozuelo? Ez. Furgoneta baten etor gara ja, preparata musikigaz da dana, aio. Adibidez hau da nire lehenengo urtea, beti egon nahi soporretan, eta ez dakit. Kristonako jaialdia da eta kristonako taldeak ditugu hemen, así que... Aukera polita izaten da nazioarteko taldeak ezagutzeko, ez? Normalean ez dago aukera. Bai, hori bai. Oindala urte bilenengoko aldiz, da beti torten gara guztain dazkun pilo bat, taldi gustatzen dazkuz urtero normalien, urteroko hori hartu du. Da azken baten honek gauzak egiten dabe, publiko pilo bat mugitu, darduan azkenean musika erabaten edo bestean bizirik mantendu egiten da. Eta nik uste dut, herri txikitan jarraitu egiten dela, kontzertu txigai egiten, hemen ere gaztetxetan, saletan egiten da, jendea joaten da nahi dagoen tokietara. Argi dago honek zeo zer eukiko dagoela, hainbeste jende ekartzeko. Aurten joango gara Arenalson, Castellón, eta gero kontzertu txikiak. Hori, Rock and Dream jango gara. Azken arrokera, eta horiek, eta BBK Live. Ez derroia da, kanpinere 3 egun lagunakin pasa, este kontua da. Ambientia ezberdina da, kompletamente. Jendeari guztau egiten jako, eta kanpoko jendea ere ona etortzea, eta gu hemen bertan bizitzea, guretzako super erreza etortzea eta gozada, bat. Baina diru asko behar da olako jaialdietara joateko, ez? Bai, horregatik gaude lan egiten, urte osoan zehar, bai. Herrik egun batean etorriko naiz, hori, krisigatik, ezin dut 3 egon, así que... Adibidez, olako trago batek, Zortzi. Ezin da guztia daten egon. Ez lehena, igo garelako eta eguzki honekin behar dugu, baina gero ja, 0. Famiedo esaten da, modu berezi baten jantzitze etorri bidala, edo estilismoa be marketa dauela. Zein da BBK Liveen jentie
zelan entortzen da jantzitzen. Justo komentaten ganera Coachella, bai, Ameriketako hori dauena festivala Coachella total, egon gara kurret fijeten, ba. Hola, txuk erropa gitxik arrizu! Pero pila ito gaberaz. Ba, ez dakit. Zur puntan jartu zaizun betzela etorre eta kitxo. Ten freska etortie, eta txankletakaz da etorna, osea. Mozo rotute. Alabin frakakaz. Sartu zuzen bitxartien alaba frakak. Bai. Posik. Ez dakit, metalero ikusitugu, eta punkiak, rekristakin, urdina, danetikan. Beste bat zeon mozorrotuta, blankani bezetaz, ez dakit, danetikan. Is this an arm to the cannon? Hustle over home to show you the job to uniform. Is this an arm to the cannon now? 1, 2, 3. This is from Matilda. Cali Mojo. Yeah, Cali Mojo. Eskerrik asko.